naiz Begoña Calvo, Italenteko langilea, eta hemen daukago Inigo González, Bai. nahi mazu aurkeztu zure burua. Bueno, el Carmeneko irakaslea eta orain zetagelako erreferentetako bat. Vale, bueno, egingo dugu elkarrizketa moduan, vale, zetagelaren ze aurkezpena, gauza asko landu nahi ditugu eta jungo gea galderan bitartez, vale? Eta bukaeran utziko dugu tartia, azkeneko 10 minutu, zuek galerak egin alizateko, vale? Bueno, Inigo, hasteko, zertan datza zetagela, ez? Bueno, berez, entzuterako espazio bada. Bertan ikasleak etortzen dira, normalean euren, barruan dituzten gauza horiek pixka bat eskatzera, eta bertan guk egiten duguna da, entzun, epairik gabe, iritzirik gabe, eta gomendiorik gabe. Bereik etortzen dira, batzuetan nolabaiteko ez egon kortasun bat sortzen denean, eta ez egon kortasun hori pixkat kudeatzeko, baina guk ez dugu ez terapiarik egiten, ez laguntza psikologikorik eskaintzen, ez gara ez terapeutak, ez psikologoak, beraz egiten duguna da, batez ere entzun. Vale. Eta oso ide interesgarria da, eta nola sortzen da beharra, zentron, eta nori buratzen zaio hau egitea, ez? Ez da zerbait arrunta, nola? Berez, sortu zen, momentu batean, batez ere azkeneko orduetan, ostiraletan, zuzendaritza kanpoan dagoen bankua edo pasioetan dauden bankuak, ikaslez betetzen zirelako. Klasean sostengatzea zaila da batzuetan bereientzako, eta sostengo hori galtzen dutenean, nolabait, jarrera disruptiboak ematen ziren klasean, kanporatuak izaten ziren eta kanporatu asko zeuden. Orduan, hasiera batean, horri nolabait aurre egiteko, zuzendaritza taldeak eta irakasleek pentsatu zuten, eskaintzen nolabaiteko espazio bat, jarrera disruptibo horiek eman baina lehen, pixkatarna sartzera jateko. Eta hasiera hori izan zen. Eta hori iazko... Hori izan zen, orain dela 3 urte. Bai. Eta nola egiten du ikasle batek, ez? Juteko zuegana, zetagela, kontatu pixka bat. Berez hori pixka bat eskolan mugimendua, ez pixka bat mugatzeko eta ez emateko, ez? Paseoak ez emateko eta guzti hori ekiditeko, ikaslei eta irakaslei azaltzen zaie, pase txiki badukagu, orduan berez, klasean daudenean ikasleek eskatzen dute, ¿puedo ir a zetagela? Orduan, irakasleak pase hori ematen dio, eta gurera etortzen direnean, pase horrekin baldin badatoz, guk badakigu irakasleak baimena eman diola, ez dela izan, komunera joan naiz, eta bide batez pasetxo bat ematen dut, eta guzti hori. Orduan, etortzen direnean, guk pase hori eskatzen diegu, korretzen dugu, eta gero berriro klasetan banatzen ditugu, baina, giliztapean egoten dira, orduan, hori izaten da pixkat, nolabiteko protokoloa. Vale. Eta orduan, eta nola egiten dezue, kurtso hasieran azaldu klase ikaslei dagoen rekursa, nola egiten dezue hori? Berez, ez dut esan, berez, orain arte ikasleek aukera daukate, zetagela zabalik dagoen ordutegian, aurten 11:00 ordu 2:00 daukagu zabalik, orduan 3 ordu egietan aukera daukate klasean eskatzeko, eta printzipioz irakasleek aukera eman behar diote joateko. Eskatzen badute, behar bati erantzuteko izango dela pentsatzen dugu, eta aukera ematen zaie. Kurtso hasieran, irakasle berriak etortzen direnean, lehenengo egunetan, bilera orokor batean, azaltzen da zetagela existitzen dela, eta gero irakasle berriekin, egiten dugu onintzek, beste referenteaketanik, egiten dugu, ongi etorri bat zetagelan irakasle berri egiten diegu, eta azaltzen diegu zein den funtzionamendua, eta, eskaintzen diegu, edozein momentutan, dudari sortzen bazai ez zetagelaren inguruan, galdetzeko, eta momenturen batean behar badute ere erabiltzeko eskaintzen diegu. Vale. Hor, aipatu dezu nintze, zezeate, emakumezko bat eta gizonezko bat, hori nahita, edo la kasualitate zola tokatu da? Nik esango nuke badagoela horren atzean nolabiteko refleksio bat edo hausnarketa bat. Azken finean, balik eta aukera gehien eskaintzeak, horrek ikaslei ematen di aukera, beraiek ere aukeratzeko. Eta gertatzen da batzuetan, igual bisita bat egite duten erekin, gero nintzenekin, gero erosoago sentitu badira gutako batekin, jarraitzen dute horrekin etortzen. Baina, bai dago nola baite
hausnarketa bat egin da horren inguruan. Gure eskolan lorazainak ditugu, arotzak, mekanikoak eta ilapengintzako ikasleak, eta gero osagarritako ikasleak ere ditugu. Batez ere, ilapengintzako taldea, talde femeninoa izaten da, besteetan, aurten neska gutxi, orduan, bai pentsatu genuen, gauza batzuetarako emakumezko referente bat eukitzea, igual erosoago egiten zitzaiela. Bai, saiatzen gara, kurtso hasieran, irakasleekin egiten dugun bezala, ikasleekin ere egiten dugu, eta joaten gara pixka gelaz gela gure burua aurkezten. Aurten adibidez, nik bai eskatu nuen, posible zen, ilapengintzako aurkezpena nik egitea, sarrerari zailago izaten dela niretzako, pixkatxo bat, lehenengo kontaktu hori nirekin egitea, eta gero honintzerekin adibidez, mekanikoek egitea. Eta gero egia da, guk egin genuen hausnarketatik abiatuta, ez duela zergatik horrela funtzionatu behar izan. Neskak etorri izan diren dene gana, motilak honintzen gana, orduan, gero ezagutzen joaten garen heinean, eta binkuloa sortzen joaten den heinean, bakoitzak aukeratzen du norekin nahi duen, eta batzuk inkluso, etortzen dira biokin, Guk euki izan dugu ikasle bat adibidez, ilapengintzako ikasle bat, osagarritan egontzena, neska bat, nerekin etortzen zen bikote kontuetaz hitz egitera, horrein motilonekin, horrein besterekin, baina beste hori, bere kontuak hitz egitera nirekin etortzen zen, eta adibidez honintzerekin hitz egiten zuen, bere etxeko egoera eta guzti hori, berarekin hitz egiten zuen. Eta biokin egiten zuen. Vale. Gauza asko agipatzen aizea, ideia asko etortzen zaizki galdetzeko. Esan dezu, ezeatela ez terapeutak, psikologoak, ezeate irakasleak, informazioz, esan dezu? Berez itzultzailea naiz. Itzultzailea, ez? Orduan, lehen aipatu dezu, entzute aktiboa, ez? Orduan, nola da entzute aktibo hori? Nola da? Berez, eta itzulpengintzatik etorrita eta komunikazioa lotuta dagoela, ez da? Baitz egiten dagoenari entzuten zaudela adierazi. Ustez hori da beraiek gehien eskertzen dutena. Gure eskolako ikasle askok, badaukaten inguruagatik, edo ezaugarriengatik, beraien bizitzen ezaugarriengatik, zoritxarrez askotan ez dira entzunak izaten. Orduan, elkarrizketa horretan, bai estatzen dezunean, galderak erantzun dituzunean, ikusten dutenean beraien hitzak erabiltzen dituzula, reformulatzen dituzula berriro, entzuten zaudela dirazten dezu. Orduan beraik gehien eskertzen dutena da, hori nabaritzea hor zaudela, momentu horretan bere egin zaudela, entzuten ari zarela. Nik esango nuke, eskolatan nik uste horrelako espazioak sortzeko aukera, sortzen denean, agertzen denean, nik uste alde batetik behar dela zuzendaritza bat, ausarta horren apostua, horren aldeko apostua egiten duena, klaustroak onartu behar du, eta klaustro batean horrelako egoera basatzen denean, nolaiteko ez egonkortasun bat sortzen da, baina, zerbait berria jartzen delako jokoan, eta emozioen kudeaketa hori ez da erraza izaten, eta gero horrekoan honintzerekin hitz egiten, pentsatzen genuen, perfilaren inguruan askotan pentsatzen dugu, igual, psikologoak, terapeutak, coachak, edo horrelako bat behar dela, eta honintzek esaten zian horrekoan, ez da, honik uste behar dena da, eta gela bezalako espazio batean egoten den pertsonari, pertsonak usatu hartzekio, jenderekin egotea. Eskolako atetatik sartzen garenean, bai honintzetan, eta oso modu ezberdinean, oso ezberdinak gara, eta ezagutzen gaituenak badaki, baina saiatzen gara ikasle batekin gurutzatzen garen momentu guztietan, broma bat egiten, zer modu zaude, zetagelan egon direnean, baldin badakigu barratsaldean bikotearekin elkarrizketa badaukala, eta ez dakiz zer modu zatzo, lehiotik ikusten badugu keinutxo bat egin, horrek sortzen du nolabaiteko harremana eta binkuloa. Hori da, ez da bakarrik momentu puntual horretan hartatze ikaslea, ez ondo eza hori hartatzeko, baizik eta hor ere bai referente bat eskolan, ez bakarri dagona edukiari begira, ez baizik eta bere, ez, bizitzaren beste arloi ere bai begira, ez, eta horrekin nola bai sostengo bat ematen zaie. Ito zait, interesgarria igual, jakitea nola estrukturatzen duzue elkarrizketa hori, ez? Etortzen da ikasle bat, ondo eza daukana, ez? Eta beharra daukala hitz egiteko, ez? Eta zuzea irakaslea, ez? Anitze bezala. Eta elkarrizketa nola daukazu estrukturatuta edo pentsatuta, ez?
Eta gelara etorri daitezke, orokortuta, baina, bueno, bi modutan esango nuke, ezta? Alde batetik ikasleak eskatuta, eta beste batetik irakasleak konbidatuta. Irakasleak konbidatuta baldin bada, batzuetan izan daiteke gatazka bat egon dela klasean, da, bueno, pixka bat hori kudeatzeko tortzen direla, edo gonbidapena zuzenan egiten dute, igual ez dutela ondo ikusten, eta bidaltzen dute guregana. Normalean sartzen direnean, eta pasetxo hori ematen digutenean, ez, galdetzen diegu, ez, nolatan animatu zara, o zer, bueno, edo, askotan, no, pues me ha mandado el profe tal, no? Eta orduan, kasu hori baldin bada, zer gertatu da klasean, ez, pixkat egoera ulertzeko, eta orduan jazten gara pixka bat, entzuten, eta galderak egiten, zein izan den egoera horren, bueno, eragilea norabait, edo nola sortu den, eta bilakaera zein izan den, eta, bueno, zer erabaki hartu dituen, joten gara pixka bat ikusten. Hori izan daiteke modu bat. Eta beste modu bat izaten da, beraiek modu voluntario batean etortzen direnean, normalean lehenengo elkarrizketak oso azalekoak izaten dira, oso gainekoak. Eta ni hasten naiz, eta horreko nonintzerekin hitz egiten honen inguruan, hasten gara eskolako bizitzaren inguruan, hori da eman komunen daukaguna. Ze taldetan zauden, horra zure tutorea, zer gauzela ikaskideekin, zurgintza gustatzen zaizu, zurgintza zertzenekien, bueno, pixka bat, gaineko azal hori zauten. Askotan, elkarrezketa horretan, igual ez dute ezi, pues, porque mi hermano es carpintero, pues anai badaukazu, baditut lau. Bueno, eta zure anai arrebekin bizitzara, bueno, azten gara pixkoa, galdetzen. Galdetzen, nik askotan esaten diet, bueno, nik aldera bat egingo dizut, nahi ez badezu ez erantzun. Bereiek ez esaten duten nahi dutena, nahi duten punturaino, eta eurek kontrolatzen duten informazioa noraino ematen den. Beraiek gurekin partekatzen duten informazioa, ez da hortik ateratzen. Guk ikusten badugu nolabaiteko arriskua dagoela, orduan elkarrizketa gelditzen dugu, ez den digu egoera honek beste larritasun badoka, eta, bueno, beste bide batzuk bilatu bat ditugu. Normalean hor bilatzen ditugun bideak, izaten da lehenengo, ikasketa burutzarekin hitz egin, eta berarekin aztertu, zein zutiren ditugun aukerak, zerbitzu sozialekin kontaktua jarri bargaren, poliziarekin, delakoarekin zein barren, ikaslean informatzen zaio, bide ditugun egoera hori aurre egiteko, eta esaten diegu bide horretan, bide laguntza bat egingo zaiola, ez dagoela bakarrik horretan, eta eskutikoango gara nola bai. Orain arte, nik bizi izan ditudan egoeretan, ikaslek onartu dute eta eskartu dute nola bai, prozesu hori, ez dute sentitu nolabaiteko traizio bat, ez dute hori sentitu. Berez gainera etortzen diren entorlako gauzak esaten dituztenean, azken filan laguntza eskeratoz. Orduan, egituratzen dira bi modu hietara. Baina egia da lehenengo elkarrizketak ez izan direla nahiko gainekoak. Eta ikasle batzuekin egoten gara urte osoan, elkarrizketako ekitzen, noizean behin, eta, pixkanaka, elkarrizketa pixka sakonagoak izaten, eta montu batean batzuetan, bereiek etortzen dira, eta ez dute begira, hau gertatzen zait, eta hau gertatu da, eta hau daukak. Eta oinarrian errespetua, berairia, beraien buruaren jabe, eta beraik erabakitzen dute zenbat arte kontatu, zenbatian sakondu edo ez, bestearekiko eta hori errespetatzen da, ez? Argi dago, baina, helduok ere, irakasleok ere ez du, ez gara ezagutzen kafe bat hartzea esertzen gara eta batean gure bizitzaztio elkarri kontatzen. Berai ere, berdina gertatzen zaie. Orduan hasieran, bermatu behar dute esaten dutena bertan gelditzen dela, binkulo bat behar dute, konfiantza behar dute, eta jakin, beraiek esango digutena, berain bizita da. Eta ez dela erabilera txarrik egingo. Orduan, pixkanakako lanketa bada, ez da momentu batean sortzen, eta horrela da. Vale, eta ipatu dituzun egoera horien artean, sortzen dian, zenbait, egoera larrigoa, ze ipatuko zenukeola ikasurte honetan, ze egoera eta zabigera hitz egiten? Babesgabetasunak. Vale, hori notifikazioa orduan egiten da ez zuek, baizik eta ja alpatu duzu ikasketa burua, lertzen dut, bere gana, jotzen duzue, eta, vale? Eta egiten da, zerbitzu sozialen eta suizidio protokolo batzuk. Baina, horrela egia da, kudeaketa emozionala ez da bakarrik zeta gelan egiten, ez da zeta gelan bakarrik egin behar.
Eta egiten duguna berez gelan ere egiten da. Askotan bai sortzen du nolabaiteko terapiaren behar hori edo guzti hori, klasean ikasle bat gaizki ikusten badegu, pasiora ateratzen dugu, eta galdetzen diogu, eta azken finean esango digu zer gertatzen den. Zetagela bezalako espazio bat ukita, elkarrezketa horri ematen diogu pixkatu gintasun gehiago. Eta espazio badaukagu, denbora badaukagu, toki badaukagu, eta pertsona badago entzuteko prest. Presari gabe, klasera joan gabe, erlojuari begiratu gabe. Eta azkenean klasean ateratzen diren gauzak, zetagela ateratzen diren berdinak izango dira. Gurera etortzen dira ikasle batzuk, ez denak, ze beste askok, binkulo hori edo atentzio hori beste toki batzuetan topatzen dutelako, beste irakasle, lorazaintzako irakasle batekin, zurgintzako batekin, edo japenintzako batekin. Nolabait da beste aukera bat, igual ez baldin baute referentziazko figura horietan topatu, ez? O, bueno, esaten da filin hori, ez baldin daukate, nolabait, aprobatzea, bai, beste espazio horretan, ez? Eta depende ere bai ze daukaten ere bai igual barruan, ez? Baude igual gauza batzuk, igual tutorekin bai edo eta, edo baina, baude igual beste gauza igual, bueno, otologoak, igual beste espazio bat behar dutela, ez? Nik uste batez ere, pixka bat pribatuago egitearena, ez da? Bagela batean gaude, batez ere nik uste hori, ez dago presarik, ez dago, hor gaude, denbora horretarako daukagu, eta, espazio itxi batean egoteak ere, eta espazio batean, nik uste lasitasun gehiago sortzen duela. Bai, hor, beraik ikasle kontatzen dituzten, beraien, kontatzen dituzten esperientzien artean, egongo dira batzuk igual, esatutena, ez? Baten bat egongo dana, esateko, irakasleekin, ez daukat harreman ona, eta horrekin igual, biterkaritza lan egiten duzue, nola kudeatzen dituzuelako egoerak? Hor batzuetan, bai gertatzen da, bai edo euren batzuetan gertatu izan zaigu, klasean nago, irakas honekin ez nahi ondo ulertzen, eta azaren nago eta atera egiten nahi. Edo ikaskidekin ere gertatu ditek, ez da, ikaskide honekin ez nahi ondo moldatzen, eta komentario bat egin dit, azertu nahi, eta atera egin nahi klasetik. Horrelakoetan egiten duguna da pixka bat aztertu egoera zein den, edo zer gertatu den, gertakari guztiak zintzuk izan diren, eta beraiek nun identifikatzen dute provokazio bat, batzuetan bai gertatzen zaik, me ha pedido que haga los deberes y no los he hecho, y dices, bueno, hori zure egin bete beharra zan, ez dezu egin, orduan ondoriok onartu. Ez, azken finean ez dago besterik. Baina, gertatu daiteke irakasle batekin nolabaiteko gaizki ulertu bat egotea, orduan bai eskaintzen diogu izu, bai txengo dugu irakasle honekin, konbidatuko dugu zetagela eratortzen, ikasleak bai ditzaten badu, normalean zaten gara gu irakaslearen bila, aipatzen diogu zer gertatu den, eta tartetxo bat hori dagoa, konbidatzen dugu, bestela beste egun batean, konbidatzen dugu, eta hiruron artean egoera argitzen dugu. Eta ikasleekin ere berdin egiten da. Ikasleak batzuetan euren artean borroka bat egon denean, edo nolabaiteko gatazka bat egon denean, berez gainera, batzuetan kanporaketak egon direnean horrelako gauzaren batengatik, borroka bat egon delako, eskolara etortzeko ondorioetako bat da, zetagatik pasa, bitartekaritza hori egin, eta bermatu elkarbizitza bat egon dela klasean. Tirela lagunak izan behar, baina elkarbizitza baketsu bat mantentzeko gai izango direla bermatzen da. Orduan, hori badaukazue, hori gatazka bat dagoenean, daukazue protokoloaren barruan, zetagelatik pasatzea. Hartzen da kontutan, aukera bat ez dela, horre egia da, kasuan kasu, egoeran egoera, bada beste aukeretako bat. Azken finean, nik uste zetagelak eskolari eskaintzen diona, gehigarri bat gehiago da. Bai, eulertzen nahi naizena da, ez da, ongi izate mozena ez da hor bakarrik, ez da, tresna bat, ez, besteari gehituta, ez, irakasle taldeak ematen duna bakoitzak, ez, beraldetik edo protokolo ematen dutena, bestean, ez, herramienta bat izan daitekela, eta ez hor bakarrik zenkatuta, hori importantia da, ez, azkenean, izate mozena da. Bai, nik uste azken finean, aurreko batean, eskolan irakurketa kluba bat egiten dugu, eta normalean ikasleekin egin dugu orain arte, baina azkeneko irakurketa kluba irakasleontzako bakarrik izango da, eta Malde eskola liburu erakurtzen ari gara, Daniel Penakena, berria ez dena, eta Daniel Penakek momentu batean esaten du ikasleak tipolak bezala direla, ezta? Eta etortzen direla geruza askorekin. Eta geruza guzti horiek kendu arte, ez direla gai ikasten hasteko. Nolabait, geruza horiek dituzte klasean daudenean, tailerretan daudenean, edo zetagelan daudenean. Orduan nolabait nik uste lanketa hori horrek eskoletan unibertsala izan behar duela. Klase guztietan, da momentu guztietan, hartu behar da kontutan
ikaslearen egoera zein den. Horrek ez du zen nahi, limiterik jarri behar ez denik, askotan ere konfunditzeko joera daukagu, ez da, es que, bienestar emocional, no hay límites, no? Bueno, nik uste hori ez dela horrela, limiteak eta mugak egon behar dira, eta gainera behar dituzte, baina, bueno, kontutan hartu behar dira, dituzten geruza guzti horiek. Eta nik uste, hori badela klaustroak egin duen eta egiten ari den lanketa bat, irakasle bakoitzak bere prozesu pertsonal ere badu, eta hori hartzen da kontuta, baina, bueno, nik uste bai izan behar duela, klaustro ez dela, hartzen den konpromesu bat. Estruktura bat, ez? Behar dute, ikasle hauek ez dena ematean gaizki dagoen, ez, estruktura baten barruan, funtzionamentu baten barruan, bai entzuteoi, bai jasotzeoi, baina ez nahi dudanean edo ez, hor badago, eta horrek ere laguntzen diela, ez? Egotea estruktura eta ez bakoitzak nahi dunean, nahi duna, eta hori, ez? Hor, leheno hasieran aipatu dituzu, ziklo ezberdinak dituzula, pelukeria, mekanizatua, lorezaintzak, eta hor jasotzen dituzue berdin ziklo batzuetatik eta bestetik ikasleak, edo... Hor, egia da, talde bakoitzak dinamika ezberdinak ditula, eta urtetik urtera aldatu egiten dela. Egia da batzuetan dela pixkat, dominoa fitxak, kartak edo domino fitxak botatzen direnen bezala, ez? Petean bat hasten da, eta gelako erabilera egiten, eta ondo jaten bazaio, tenéis que ir a gela, que no veas que bien. Hori dela, nik uste pasan urtean izan zen, neska bat etorri zen, bere bikotearekin, trixial bitxo bat zaukalako, eta, elkarrizketa mantendu genuen, eta, pixkat planteatu genuen, arratsaldean bere bikotearekin mantenduko zuen elkarrizketa. Egia esan, berak planteatu zuen, baina, aukera guztiak aztertzen lagundu genion nola gaita, ezta? Elkarrizketa hori ondo atera zen, eta bere klasekidei esan zien, ondo joan zitzaiola, eta batean egun horretan, etorri zitzaizkidan ilapainitzako beste 6-7 ikasle, pues con mi novio me pasa esto, con mi novio me pasa lo otro, ez? Orduan, egia da, bereien artean, hasieran igual egia da kostatzen zaiola pixka bat etortzea, eta gukor, egon bar degula gerturatzen, baina gero behin dinamikatzen denean talde batean, nahiko naturala da etortzea hori, ez da? Edo guk ere konbidatzen ditugu askotan, ikusten behitugu pasillotatik, eta, ez, kasa triste dagoela, negarretik ikusten badugu, gero pasatu etorri, edo hartzen ditugu momentu horretan, eta askotan egon joten garenean, konbidatzera, ez dut, ya mi kondo me vas a llevar, ez, igual, eta orduan bai sortzen da, nahiko naturalki, lehenengo mailakoek ikustituzte bigarren mailakoak, orduan, ikusten dute ez dela raro, hasiera batean igual, pixkatez kostatzen zaie, baina gero, etortzen dira nahiko naturaltasun handiz. Eskolak, komunera joaten ez den bezala, eta gelara joaten naiz. Eta hasiera batean igual sortzen da, no, porque así, no, ez, hori misterio, izergetatzen zaizu arra joateko, baina gero, ja, naturaltasunez, edo, izatzeko. Txune, etorri zait eta joan zait, txune, hemen sortzen daiteke beldur bat, ez? Eta gela erabiltzeko gehiegi joera hoi eman daiteke edo eskakiatzeko, ez? Hoi nola, zein da zuen esperientzia? Nik uste ez, eta gela bezalako espazio batek bi beldur sortzen ditu, eta hori da bat. Hori nola ekiditen da, barruan gaudenak ere profesionalak garelako. Eta guk ere ikusten dugu, eta argi ikusten da ikasle bat noiz datorren denbora galtzea, eta noiz datorren benetan hitz egitea. Askotan ere, eta hor nik uste pertzepzioa landu behar izan dugula, irakasle askok, eske joan da zita gelara eta ez du behar. Behar hori, ez dugu guk erabaki behar, ikasleak erabakitzen du. Eta ez ditu tripakagoan oki behar, eta gelara etorri behar izateko. Hor nire amarekin eukien ez da bidea goizean, eta kontatu nahi diot norbaiti. Hori nahikoa da, zeta gelara etortzeko. Egia da, beldur hori ere sortu zela gure artean, eta guk ere izan genuela, eta esango nuke, niz eta gelan 2 urte esango naiz, eta esango nuke hori gertatu zaigula 3-4 kasutan. Carmenek ondala ikase ditu urtean. 3-4. Eta batzuetan bai gertatu izan da, behar handia zaukaten ikasleek, topatzea bertan, babesleku bat,
eta eskolan zeuden momentu guztietan, beste kuren bila joan behar izatea. Eta hor bai egin izan duguna izango da, izan da, pixka bat, mugatu edo nolabait zita horiek egituratu. Ez, adibidez, pasean urtean ukion ikasle bat, bai arra hundia zeukanak, berak gainera marrazketaren bitartez kudeatzen zuen bere nahasmen guzti hori, orduan eskotan zetagelan etortzen zen, egota zen pixka marrazten 15 minutuz, eta gero ja mantentzeko elkarrizketatxo bat. Eta berarekin egin genuena izan zen, berari pase berezi batzuk egin genizkion, gainera bere gustoko ilustratzaile batekin, orduan pase bakoitzak zeukan denbora bateako, 15 minutuko bi eta ordu beteko bat. Orduan berak kudeatu behar zituen pase horiek. Eta benetan identifikatu behar dut edo noraino behar dut. Eta eskotan berak esaten zigun ostiraletan, ez ditu gastatu, ze ez pentsatuz beste momentu batean gehiago beharko dudala. Eta azken finean hor kudeak eta bat ere badago. Denbora galtzeko, edo klasetik ateratzeko, guk erregistro bat daukagu, orduan ikusten badugu, ikasle bat beti etortzen dela, aste azkenetan, bigarren orduan, eta euskara dauka egun horietan, ez dut nago, hemen zer gertatzen da. Etortzen zaigun, hirugarren aste artean, ez den digo, bida majorein ez, eta hori gero tailerren zaudenean. Eta normalen tailerrean, mekanikoek adibidez, ez dute tailerretik atera nahi. Orduan, tailerretik ateratzen badira, benetazko beharra daukatela adirazten du horrek. Bai, hori konturatu zeate, zue bat ikustu ere bai zuen trikimailuak ez gertatzeko, edo abusu hori ez emateko, ez? Posible da antzematea. Bai. Eta, bueno, kudeatzen nahi zeatela, eta, ez? Eta aldi berean, guk bai egiten dugu, astean behin, bai onintzek saioa ikasketa buruaketanik, bilera bat egiten dugu, pixka bat gure artean ere regulatzeko. Nik bai saioaren ganta bai onintzenean, sosten ondia sentitzen dut, guretzako ere, batzuetan emozionalki ere gogorra egiten da, eta behar izaten dugu nolabiteko sostengu hori, eta norbaitekin partekatu, eta dena partekatzen dugun arren, baina bai egiten dugu nolabiteko bileratxo bat, kontrol pixka bat egiteko, partekatzeko, batzuetan izan daiteke ikasle bat onintzarekin egonda, gero nirekin egonda, orduan pixka bat ikusteko zein den egoera, eta zein den plantatu daiteken ibilbidea. Bai, lehen aipatu dezu ez, zenbait kasutan, kasu gutxi batzuetan, egin behar da notifikazioa, bere egoera ez da kontenitzeko espazio honetan, edo egin behar da deribazio bat, zure dezuet zentro zibikotan espazio terapeutikoa, eta horrea deribatu behar da, ez? Zure hasieran esan dezulako oso garbi, ez dalako espazio bat psikoterapeutiko, ez da hori. Orduan, hor, argi izan behar da, eta ja dagoenean sufrimendu bat, lusatzen dana denboran, ez dana puntuala, ez dulako lorik egiten, ez dulako jaten, harremana bakarrik esolatuta dagolako, bestia, eta zuen arretarekin horri aurrez balin basaio egiten, ja hemen basaio beste bide bat, eta beste laguntza mota bilatu behar da. Hoi garbi duki izan behar dugu, eta gelarekin. Nik hori horre, nik uste, ongizate emozionaletik terapia behar izate horretara, badagoela tartetxo bat, triste gaudenean, haserre gaudenean, emozioen tartetxo horretan, guk hor, interbentzioa horre egiten dugu. Guk ez daukagu inungo, nik hau ikasi nuen etxezetxekoan egon nintzen lanean, bai Gipuzkoako zerbitzu ondarabakoan, eta Gipuzkoako zerbitzuko koordinatzaileak Fernando, esaten zigun, ez sartu ateratzen ez dakizuen tokietan. Ze, karo, sartu bai, baina gero non ateratzen gara, eta zemin egiten dugu, ateratzen ez badakigu. Orduan, guk alarma piztu behar dugu piztu baino lehen, hobe da hori egitea, zer kudeatzen hasi baino lehen. Eta hori oso argi daukagu, eta zertarako gauden oso argi eduki behar dugu. Prudentzian, bai. Hori da, importantea da. Bai, gainera, identifikatzen badugu, zerbait hor segituan egiten da pixkatek gelditu, eta momentu batzutan hobeda ez eta gaur hemen utziko gu, justo, orain klasea daukat, bazpare hor mozten dugu, ikaslea larritu gabe, baina bai gero informatzen dugula, eta horri beste bide bat eman. Bai, ordia behar dia buru gehiago pentsatzeko, distantziarekin, momentuan ez da pentsatu, hau dago, nola ikusten dezue, ze bide emango diogu, horrek, lagungarria da, eta
irakasle bezala argi izan behar degula, olako espazioa tokatzen bada kudeatzea. Bai. Ez? Vale. Bai, eta nik uste horrek ere sortzen dela askotan beldurra, askotan nik uste honitzetan eri bai gertatzen zaigula, ez eta gela pixkat ezartzen dugunean, da, es psikólogos, no? Ez claro, es que ni horrez naiz. Hori ez da nire lan eremua, ni horrez naiz sartzen, eta egin daiteke. Ez, nik uste lehen aipatzen zenuen, ezta, ikasek denbora galtzearen beldurra, hori izango da beste beldur bat, eta gero nik uste askotan, zer behar da horrelako espazio bat ukitzeko. Gela bat edari aurki. Gela txiki bat, bi aurkirekin. Hori da bia puntua. Gero ja, espazio handiagoa daukagula, lehioek bistak dituztela eta lorategi zoragarri bat daukagula parean. Ba, zoragarri, baina ez da gehiago. Eta astu zaizu gauza bat, belarri prest, zentzute aktiboa. Oso importantea bitze zait, espazioi den esan desuna ez, pribatatasuna ez, igual badaude zenbait gauza, zenbait espaziotan ikasleako irikitzeko edo azalaratzeko ez du ikusten egokia, baina aldiz, espazio pribatu batian, ez, mahai bat, bi aulki eta belarri prest lagungarria dela, hortarako. Eta gero, Elkarmenek zorionez lorategi zoragarriak ditu, eta batzutan ere goraldi hona bada, ateratzen gara lorategietara, hori ere atsegina da, eta momentu atsegin sortzea azken finean. Vale, eta galdetu nahiko nizuke, leno, aipatu duzu, bereek etortzen diala, kontu askorekin, neskak eta mutila, aukerako aipatzeko, ze kontuekin etortzen dian, ze gauzak ekartzen dituzte beraien, zeta gelara, aipatu duzu, bikote harremana, ze gauza gehiago ekartzen dituzte gure nerabek, ez? Zentzu dia berein keskak, hola? Jo, nik esango nuke, askotan uste degula gai sinpletaz kezkatzen direla, edo paso egiten dutela gauza guztietaz, eta ez da egia. Ekartzituzte batez ere kezkak harremanekiko. Gurasoekin, anai arrebekin, pisu tutelatuetan daudenak, batzuetan sentitzen duten bakardadea, bikote harremanena izaten da, tema, askotan, diru kontuak, kezka, ez, nire huesoak lanean daude egun osoan, bakarrade hori, ez da, batzutan, gurasoek lan egin behar dute iaia 24 orduz, eta ardura handiak hartzen dituzte, identitate kontuak, zer naiz, nola sentitzen naiz. Pixka denetarik eskolarekiko ere harremana nolabait, ez da, ikaskideekin, irakasleekin, ikasketak zertarako, solako gauzak ateratzen dira, izaten dira nahiko ohikoak. Nik esango nuke ez hori harremanak, arlo edo euren bizitzako esparru guztietan. Eta kezkatzen dira askotan, ni ez naiz, nik ez tokazen balabarik, baina ez dakit ikuste gurasoek askotan pentsatzen dutela, ez da, nire semea edo alabari ez egin porta esaten dudana, nik bai izango nuke oso presente dukatela gurasoekiko harreman hori gurasoak dauzkaten kasuetan. Bai, epatu esun gaia ez, nerabezaroan ja da bilatzea referentek familiatik kanpo ez, eta ze importantzia hartzen duten beraien harremanak ez, eta horiek gaizki dio jaztenean, ze kezka sortzen zaizkien ez, hortan, eta importantzia olako espazio batea, mintza jasotzea, eta batzutan laguntzea iten dute drama bat, ez? Batzutan, gauza txiki batetik drama bat eta laguntza ikusten, ez? O alternatibak, ez? Drama hoetik. Bai, hori, atzo bertan, irakasle batekin azaretu zen, eta pasillotik etortzen inigo, torri. Eta, eta erdan sartu ginen, esan ez gertatu da. Irakaslerekin asko azaretu naiz. Zergatik? Esan dit, hau, eta ez dakiz zen. Eta momentu batean zen ziren, tengo unas ganas de mandarla a la mierda. Eta esan nion, ze aukera dituzu. Hori aukera bada, horrek zondorio ditu. Kanporatu izango zarela, ez dakiz zen bat, justo orain azterketa extraordinarioetan sartzen garela, ez dakiz zen. Ze onura aterako duzu gure horri, batez. Venga, ze beste aukera dukazu. Eta zitzen, es que no puedo aguantar más. Ez guazen pixkanaka, aztertzea. Eta azkenean, bera oso itxia zegoen egoera horretan, esan nion, aukera kargi dituzu.
oin aukeratzeko momentua da, eta hori da, heldu bihurtzearen ze hori, eta hori izaten da beste gaitako bat, ezta? Zer aukeratu. Eta aukera horiek beraiek egin badituzte, guk ezin dizkiegu eskaini, baina, bueno, bai laguntzen diegu pixka eta hausnarketa hori egiten. Eta hortik gutxira, berriro ez gelara bidali nun, eta hortik gutxira pasioan ikusi nun, esan nion, bueno, eta zer gertatu da azkenean, eta egun hauetan ez ikasatxokotatzen dira belan batzuk amaitzera, eta ja, bueno, kurtsoa berez amaitu etxaten dugula, eta zen, azkenean nola konpondu duzu, eta joan ez irakaslean eganat, esan diot, oso orduri nagoela, berak esan dit, bueno, berez printzipioz gaurko lan amaituta neukan, eta bueno, ateratzeko aukera ematik, ez da, gurasoen baimenarekin, etxe gautatu zen. Bueno, kudeatu zuen, ondo kudeatu zuen, eta ondo atera zen. Orduan, bueno, berak ikasi du, bueno, esperientzia horretatik, oin aukeraketa berak egin du. Bai, eta hor lagundu diosuna da, berazeon, amorru horrekin, egoera horren aurrian, lagundu diozu pentsatzen, esaten dena mentalizatzea pentsatzen, eta joaina lagundu diozu jun geizten, aurrena aukera zan, akatzea. Urrengo aukera zan, oiuka bronka botatzea, eta gero ja, lagundu diozu autorregulatzen, Bai, hori da. Erabaki egoki hartzen, erabaki hartzen ere bai, berak hartu du bere erabakia. Baina horretan ere lagundu diozu prozesu horretan, Ikus daiteke zetagelak nola albideratu dezake, bai autorregulazio maila, eta bai ere bai erabakiak hartzerakoan, eta bai esan desuna, esperientzia bat ikusteko nola egoera dramatikoaten aurrian, bada aukera bat, irakasleak erantzun dio, eta begiratu da egoera, Ze positibo guk ikusteko ikastetxetatik, ze baliagarria izan daiteke, hor hartatzea ikasleak. Bueno, eta badaukat hemen azkeneko galdera, ja bukatzen ari da ikasurtea, hor badaude zenbait ikasleia utziko dutela eskola, edo zu zeu, Inigok ez daukazu planifikua. Nola egiten dezue, esan dezu atxikimendu edo binkuloren bitartez lan egiten dezue, zaintzen dezue harreman horiek, agurra nola egiten dezue? O nola egin dezue, ja ez daude ikasleak ez daude eskolan edo bai? Bueno, ja, gutxi batzuk. Gutxi batzuk. Bueno, nik uste, nik aukeroket bi urte hauetan bilbidean nola bitizteko talde batzuekin, bi urte zegoen direnak, eta gainera justo bigarren mailan orain joan den talde bat, nire tutoretza izan da, orduan, nik uste, bide laguntza hori egiten denean, agurraz dugu guk egiten, beraiek egiten dute. Beraiek izten dute. Ez dugu guk itxi behar. Beraiek onartzen dute, prozesu hori amaitu dela, gainera Elkarmenen ez dago erdi mailako gradurik egiteko aukerarik, orduan ezin dute bertan jarraitu, ez dagolako. Orduan, nik uste dolu txiki bat bizitzen dutela, baina, joaten dira beste modu batera. Egan egiteko ordua da, eta onartzen duten momentu hori. Orduan, niri bai, nolabait harritu dit, ikasle batzuek nola itxi duten, eta nola onartu duten, hemen amaitzen da, eta ikusiko dugu, etorkizunean ontopatzen garen berriro. Eta gero, lehenengo mailan daudenekin bai, segitzen gara pixka bat, hausnarketa bat egiten, non hasi ginen, non amaitu dugun, adibidez aurrekoan, ez egita txogo izan zen, bilbide disruptibo xamar bat izan duen ikasle batekin, batzetik aurreko batean basesmak esaten zuen bezala, ez da izebergaren kontuarekin, ez azpiti dagoen guzti hori. Bere jarrera disruptiboek bazaukaten oinarri sendoegi bat zoritxarrez, eta, baukidu bilbide bat, eta, atzo ginen hitz egiten, urte hau ez da galdutako urte bat izan, ikasi dezu, zer egin dezun ondo, zer egin dezun gaizki, edo zer ez zaizun ondo atera. Eta, urte hau itxiko dugu, pentsatuz, egon dela ikaste prozesu bat, eta, horrengo urtean planteatzen laguntzen diogu, pixkatxo bat, horrengo kurtsoaren atean gaude, hau amaitzen delako, orduan, zer egingo dugu, ez du planteamendu izango duzu horrengo urtera begira. Zorionez, eskolan mantentzen da nola egiteko egonkortasun bat, nintzen mantentzen da, saioa ikasketa buru mantentzen da, nik nahiko nuke, hori ikusiko dugu urrengo urtean iraian, eta, nola baite proiektu mantentzen da. Horrere nik uste kontutan hartu behar dugula, horrelako gauzak ez direla, ez du pertsona batek sostengatzen. Ez gara
ez, imprescindible, ez gara inor. Orduan, ni ez banago eta beste pertsona badago, beste pertsona horrek egingo du. Eta egingo du, beste modu batera, baina segurazki, borondate handiz eta akatsak egiten, nik egin dituen bezala, honintzek egiten dituen bezala, eta guztiak egiten dituen bezala. Baina, egin daiteke. Eta inigo, esango zenioke, ja bukatzen, hau eta ja utziko emango izuet itzazuek ere bai galeak iteko. Demagun baten bat aitala ja buruan zuri entzun da gero, esaten, pues igual nire ikastetxean proposatuko dut, ze aurko emango zenieke, hasi behar, aurrengo ikasurtean hasi behar balin badute olako proiektu batean. Aholkua izango zen, saiatzea ja bada egitea. Ibilbidea, ez eta gela bezalako espazioak ez dira espazio estankoak, ez dira finkoak. Ez, eskolarekin mugitzen joaten dira, eta egokitzen joan bat dugu. Eta guk aurten eduki dugu espazio aldaketa bat, kudeaketa ere, esan duan bezala, hasiera batean bazan egoera bati aurre egiteko, gaur egun adibidez, bai egiten dugu lan nolabait ikasekin gelditzen garela, ez da, izu gero libre zaude, gero torri hirugarren orduan, gero, ez, pixka zita previa batekin, ez da, orduan, malgutasunez eta borondatez egin daitekela, eta nik bai gomendio diena da, niri Fernando itxasitzeko nasentziana, ez sartu, ateratzen ez dakizun tokitatik, prudentzia, hori bai, baina jo, binkula sortzen laguntzen dizugarri, eta binkulo hori sortuta, nik uste elkarbizita beste modu batera egiten dela eskolan. Orain, ja entzun dugu zea inigo, eta nahi dizuegu utzitarte hau zea zuek galerak egiteko, txataren bidez, galderaren bat. Hemen, entzun, oso kurioso izan da, zuen ikasleak dira, oinarrizko lanizketana. Zeldutasuna ez, erakutsi dute toki horretara juten, ez, gauzetaz hitz egiten, ez, batzuetan igual, pentsatzen dugu igual, txikiegi diala edo gazteegi kolako, ez, espentsak egiteko, baina... Nik uste, kasu askotan, eraien bizitza pertsonaren ondorioz izan duten bagaje hori, ez da? Horrek ere eman diela beste dutasun bat, beste behar bat, edo beste posizio bat guzti gora honetan. Gai diala ez jartzeko horretan eta espazio horretan itxiteko eta zentzunez eta... Ondo ez. Ez dut ikusten hortik galerarik. Bai, itxene, ikusi etola, bale, suentezgarria, izate esaten, bale. Ezki hau, itxoin pizka bat. Zaki mundetu behar eta honek, itxene. Itxoin pizka bat, konturatu naiz barkatu, orain, irekidet, itxoin, banoa, bale. Bale, suentezgarria, eta ez dut ikusten... Ez dakit. Txingo de pixka bat. Ez dago galerarik eta, utziko dugu hemen. Espero dezagun praktika inspiratzaile izatea eta, hemendik aurrera zeta gela gehiago entzutea. Azkeneko galera, zergatik zeta gela izena? Bazaintza zetarekin denelako, eta gainera nik uste gero hor ikasle batzuk egin dituen grafitero batzuk, dragoi bola zetarekin, ez dakiz zer, eta de hecho zetagelako ateak lehen grafiti bat zaukan dragoi bola zeharakin. Zetagela hemen utziko dugu, agurtuko dugu, Inigorekin batera, eta hoxe, eskerrik asko, hemen egotegatik gurekin, eta praktika inspiratzen zaituzten. Venga, aio!